Kaixo San Juan darrak, urtero bezala San Juan bezperan bi arrazoi ekarri gaituzte herriko plazara. Alde batetik, San Juan zuak udari hasiera emateko jaiak hain zuzen. Gaurko egunez, Euskal Herriko hainbat txokoetan ospatzen den aspaldiko ohitura dugu hori. Bestetik, gure herriko jaietako egun berezia dugu San Juan egunak ekarri gaitu hona. Bota izagun zutara urte guztiko neke eta zoritxarrak, eta ez sorginak, kantuzarrak horrela esaten duen arren. Izan ere, Jaizkibelen magalean bizi garenok sorgina gogoko ditugu, gure kulturaren parte direlako. Bizi eta goza ditzagun festak, gogoz eta laitasunez. Horretarako, asa itezen bertso batzuk entzuten, eta horretarako hemen ditugu prest. Markel, Eiko eta Xier. Inazerua artenez kontatu zaigu, baina eta soinua gurekin dozkagu. Festa giroa ere oso gertu dugu, tamalez gau pasako gazteak garagu. Zabalak guztiak euskaldunak gara, degozatzeko dugu oraintxe da. Euskaraz hitzeteko gai izango bazara, zaindu egin beharko genuke